Lamia eta erditzea. Egun sentia zen. Donibane bespera. Eta Margarita ez nazegoen goizian goiz, bai. Gozaria prestatzeko, segalariei gozaria prestatzeko. Ogi alabean sartuta, usain goxua sukaldean, eta halako batean, atea ireki, eta neska bat sartu zitzaien etxera. Kaixo, begira nirekin etorri behar duzu. Zure basoan, emakume bat erditzen ari da, eta laguntza premian dago. Margaritzak hau entzun, daño, bai, baino, nortzara zu, nire basoan, nora ari da erditzen, ez izan beldurrik. Zatoz nirekin, eta zara da mutuko. Oi, baina esken nik orain ezin dut, jun, gozaria prestatzen ari naiz egalarien zat, eta behar dute gozaldu. Bueno, moldatuko dira, ez dira hain gauza eza izango, ez da? Ez zatoz nirekin, eta zure zoria betiratuko aldatuko da. Bueno, Margaritak azkenea nola ikusita, ba, laguntzea erabaki zuen. Eta antxe atera ziren, etxetik, neska misteriotsua eta Margarita eta basorako bidea egin zuten. Basorako puntu batetara iristerakoan, neskak esan zion Margaritari. Hartzazu makila eta jo ezazu lurra. Alaxe egin zuen. Tok! Etantxe bireala, atari bat zabaldu zitzaien. Atariko atea, iriki, eta han, ba, etorbide urestatxu eta itzaltxu bat. Etorbidea pasa, eta gaztelu dizdiratxu batetara iritsi ziren. Zatoz, ez izan beldur, sartu ziren biak. Jauregi barruan gela bikainak zeuden, eta gela guztietan, ba, ederrenean, antxe erdian, ohe bat. Ohean, lamia bat, erditzen. Eta ohearen inguruan, izaki txiki pilo bat, denak isilik eta geldi. Margarita, ohera gerturatu eta berehala jakin zuen, zer egin behar zuen. Talaxe, halako batean, lami txikia jaio zen, garrasi batean. Jaio eta gero eta dena ondo atera zala ikusita, ba, Margarita eraman zuten gozaltzera beste gela batetara. Antxe zeuden prestatuak. Ogi, elurra bezain zuria, bazegoeren estia, eguzki errainuen distira zuen estia. Eta, bueno, ba, basamarru biz eta azi errez eginako piltxoak. Margarita denetatik probatu ondo jan eta, ai, mila eskero, zogosua dago, eh? Baina, joan barra dako, nik uste denbora luze eman dudala hemen, eta karo antxe daude, bai, gozaria, ez dakit, zer egingo zuten ni gabe. Bueno, bai, lasai, esan zion neska gazteak, nik lagunduko zaitut atariraino. Talaxe egin zuten, zeharkatu zuten etorbidea, aritzpeko etorbide hura, eta atariaren aurrean, atea zabaltzen zaiatu, eta Margaritak ezin zuen, lamiak ere atea zabaltzen zaiatu, eta ezin zuten atea ireki, biak batera indarrez atea zabal... Ez da zabaltzen? Lamiak orduan, zuk gure etxeko zerbait hartu duzu. Margaritak bai, ogi pusketa bat hartu duzen. Bueno, ba, hola, ba, ziurtatzeko ametxetan ez dutela hobizi eta etxeko erakusteko eta... Ezin duzu hemendik ezer atera, emaiazu. Eta Margaritak eman zion ogi pusketa eta lamiak errekara bota zuen. Bere ala, berez, atea zabaldu egin zen. Ba, zijoan, bideari egi hartu zion ba Margaritak eta lamiak, intzio, hemen zure ordaina. Hartu urrezko zagarrau. Ez ezan inorri urrezko zagarrau duzunik. Sartu, zure kutxaren sakonenean. Eta antxe, utzita, goizero urrezko zagarraren ondoan, urrezko diru pilotxo bat aurkituko duzu. Bueno, ba, Margaritak noski hartu zuen urrezko zagarra, ekin zion etxeko bideari, iritsi zen etxera, pentsatuz, bueno, ja denbora erra eman dit, baino, ez, oraindik segalarik esnatu gabe.
Osa, gozaria prestatu behar izan zuen. Baina, orai baino lehen sartu zuen sagarra kutsa sakonean. Eta, bueno, ba, eguna luz egin zitzaion, gauzasko egin behar ziren, eta urrengo egunean, goizian goiz, Margarita kutsara joan, eta bai, lamiak esan bezala, antxe zegoen, urrezko sagarraren ondoan, urrezko diru pilotxo bat. Ene, eta horrela urrengo goizian, eta urrengoan, eta urrengoan. Baserriko zorrak erraxo ordaindu zituzten, eta ez hori bakarrik, eroso bizitzeko aukera ere izan zuten. Baina, noski, hor zenarra susmo txarretan hasi zen. Margarita, nondik ateratzen da diru guzti hau, zertan ari zera? Margarita, ezin dizut ezer esan, lasai, ez da ezer, zuk disfrutatuta, ez galdetu. Margarita, nahi hau etzai batez gustatzen. Zertan ari zara, kontaten nahi ez badidazu, zerbait konta ezina da, ezta? Ah, eta ni fidatu behar, ezta? Margarita... Bueno, senarra marmarrean egun guztia. Eta iritsi izan egun bat, noizbait Margarita ja ezintzula bere senarra hola gehiago entzun, eta kontatu intzion, egun hartan lamiak emandako urrezko sagarraren historioa. Oh! Kontatuta urrengo goizean, antxe joan zian bilak kutsa iriki, eta han urrezko sagarraren ondoan etzegoen ezer, akabo magia. Eta gure amonak, hau kontatzen zigunean, esaten zidan, ikusten ume, zertan etzaio senarrari dena kontatu behar?